ustez, Gaztea eta musika da bukaerako gaztelekuek ite honekintza bat. Gu bezalako gazte ontxe hasina grupukin eta ilusio horiak egun nahi, aukera bat emateko, kontzertu bat emateko, jendin aurrien iteko ensaiatzen egon gauzak eta ikusteko gure burure nola daun bukaerako bestien iritzia hitzeko da hola. WhatsAppetik grupua dakeu, da hortik eta gaztelekun gerau ez, hortik muitzea. Bilerak da inditeu, da hortik egin grupu da hola, zein zea da hoizu. Baita ere, eman diguten generuk asko lagundu digu, porque ez bazan dinamoatik eta amengo jendiatiken ez genukiko lago lekuen saiatzeko. Ni oin gaztelekun batzuk antolaketan inberdelan, alo nio zela kontzertu baino lehenu gauza jarri eta ero kentzeko. Mai bat erosinun probatzen hasteko, atzeen kontu guztau ziten daola, da aukerak etorrez askit pintxatzen juteko daola, da mai bat berri erosinun, da hortxe egin aurrea. Gu goindala denbora atetien gakenun pentsauta taldi tio, eta zinmaz gero aukeri eman ziren hemen ensaiatzen hasteko, eta hortik hasi ginen, eta zinmaz txikitatien musik guztau da, eta hanbentxe aukeri zartu da, hanbentxe. Gu normalin beti aurkeztu jotzea, aukeri baldin magon leku danetan, lehenguen gaztetxin jo genuen zeztugun, eta hori esperientzi politi izin zen, da holago beste batzuk aukitzeneko genitun.